jesarri egiten da. Etzanda dagoena, jesarri, suave, muy despacito. Suave. Eta cambio. Orain, etzanda dagoena, jesarri egiten da. Jesarri. Eta bestea etzan egiten da. El que estaba sentado, se tumba. Ematen dugu, txanda. Jesarrita zegoena, etzanda dago. Eta etzanda zegoena, jesarrita. Eman txanda. Orain, jesarri kristro, horrela. Eta oratu, burua. Eta kene, eta jon, lagunduko ditate, bai. Jontxu, kene, suerte. Kene, oratu hankak. Oratu hankak, eta jontxu, egin tripa. Etzanda dagoena, itxi begiak. Itxi begiak. Etzanda dagoena, itxi begiak. Eta hartu arnasa. Hartu arnasa zurrunarekin.